Nuestras palabras están publicadas en nuestra web, pero lo queremos volver a decir aquí hoy en San Sebastián, gran ciudad, en Alsasua y en otras muchas localidades del País Vasco, se impone un clima dominado por los radicales y un ecosistema de odio que no queremos. También hago la gente de bien, gente cristiana, gente buena. Pizka te disgustatu nago oso urte gogorra izan da, denetarik entzun dut, bere buruaren kontra, baina nik Biblia bakarrik errezitatu dut. Triste nago hor, Sodoma eta Gomorra hortan, feministas, feministas radicales, homosexuales, abortistas. Infernua ez dago hemen, infernua hor dago. Eta guk salbatu behar ditugu. Nik egunero egiten dut borroka zuen alde, zuen gatik, herriaren gatik por San Sebastián. Gracias, hermanos, gracias. Zuen gati jarraitzen den dik hemen. Bueno, gaur oso egun berezia da, hemen dakagu San Sebizion. Ospatuko dugu, bedeinkatuko dugu orduan denok, errezatu dezagun, mesedez jetxi buruak. In nomine Patri, et Fili, et Espiritu Santi, amen. Az dadila, sí al feminismo femenino, no al feminismo radical. Bedeinkatuak denok, orain hitza pasatuko diogu etorri den gure gonbidatu berezia, gure toreroa, nun zaude torero? Buenas tardes a la gente decente de San Sebastián. Tranito bat, mesedez, eske operazio zail bat eukin nun, eta... Bueno, oso pozti gaude, San Sebizion hiri importante honetan antolatzeagatik. Eta, bueno, azteko eta behin, ongi etorri ere puxe... Bueno, jaun andreo, barkatu. Lehenengo gonbidatua, hemen digertu lan asko egin duen emakume bantzat izango da, aukera hori. Lasai. Hemen bizi ziren zikin batzuk eta pies negros batzuk edifizio honetan. Eta kanporatuak izan ziren, noski. Eta horregatik, bai. Horregatik eskerrak eman ez diogu gure hiria garbi mantentzeagatik eta etorri daia mesedez Zaragueta anderea mesedez. Eskaini nahi diet taldi hau bihotzez munduko turismoaren goin bileiako jende onari, benetan gugan pentsatzen dauden jende onari. Eta jente de bien. Jente de bien. Limpia. Eta hau guztia, ba, ondo antolatzeko, ba, eskerrak man nola ez, udaletxeko politikoei, Eusko Jaurlaritzari, Espainiako gobernuari, ertzainei, denei, benetan bihotzez, sentitzen dugulako. Y que os queremos dedicar esta canción de corazón. Ameriketara joan izan Sentimorik gabe Ameriketara joan izan Maitia bost milioen jabe Txin, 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 txin Diru gare notxea
amante de los animales, de los pañuelos, del buen comer, amante de la ciudad. Ez du inor maite, hiri hau bera baino gehiago. Beraz, hitz emango diogu nire favoritoari, Ernesto Gasco. Donostiarras, maite zaituztet, maite zaituztet, bai. Homosexual. Un castillo. Dos personas. Muchos desalojados. Fuera, fuera. Un perro. Piper, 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 Piper. Un pañuelo. Y el primer perro turista. Tenda Piper edo Piper. Hauek nahi ditugu pertsona lasaiak, turismo mota hau, txakur turistak, eta ez, ba, bueno, ba, hemendik desalojatu ditugunak, eta txantxarrekan dauden beste pertsona horiek, beraz, primizia bat daukatu zuen txako, geroa baik egin ez duen bezala, marabillasekin, ba, txantxerreka itxi, bota, eta hotel bat egingo dugu. Baina, beste hotel mota bat. Txakurren txako hotela. Bai. Pillo, pillo, gure zakurra bata. Pillo, pillo, bere izena du. Belarriak luze, isantza postakin, kalera irteteko beti presarekin. Belarriak luze, isantza postakin, kalera irteteko beti presarekin. Eta azken gonbidatua, gure alkate jaun txit gorena, metroa eta etxete ere ekarri duzu, Donostiara. Beti kanpora begira, mundura zabalduta, visión de futuro. Berazein da, Txikito de Aia, Eneko Goia, venga ba! Horten, jare gauza asko lortu ditugu, ez? Iria zulatzen hasi gera. Laizzer metropolit bat dugu irian. AHT. Itxasontzi bate, Euskal Herritik kanpora. Baina, bueno, nik uste irabazea garbi gatu dala. Ernesto Gasco! Podium ederra ikusita gero, eta bukera mateko evento eharroni. Eskerrak eman izkiogu noski, hiru pertsona hauei.